Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitortu izagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakikula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoinuz, jainko jauna, zure semea beheratuz, jaso egin dezu, eroria zegoen mundua. Eman zubeten gure egirazko poza, eta egizu pekatuaren uztarpetik askatu dituzunek, betiko zoriona izan dezatela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizileita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik. Egun haietan abiatu zen Israel Egiptora bere ondasun guztiekin. Bersebera iritsi, opariak eskainitzazkion berea eta Isaaken jangoikoari eta jangoikoa gauezko ikuspen batean esan zion, Jakob, Jakob, eta harrek erantzun, hemen nauzu, jangoikoa berriro, ni jainkoa, ni zure aitaren jainkoa, ez izan beldurrik. Egiptora jaistekoan, han herri handi egingo zaitu. Ni jaitsiko traiz Egiptora zurekin eta nik igo eraziko zaitut handi. Eta Jose itxiko dizkizu begia. Joan zen beraz Jakob Esarretik eta Israelen semeak egingo erazi zuten bere aita Jakob, beren haur eta gaztekin. Faraonek guztiok eramanteko bidaliztako guztietan, hartu zituzten beren taldeak ere eta Kanango lurrean irabazitako ondasuna, eta Jakob Egiptora joan zen bere etxeko guztiekin. Berekin eraman zituen Egiptora bere semea eta semeen semea, bere alaba eta alaben alaba, bere ondorengo guztia. Juda bidalizuen bere aurretik Joseren gana eta Gosengo lurrean lekua prestatzera. Gosena iritsi zirenean, Josek bere gurdia prestarazi zuen eta Gosena igo zen bere eta Israelen bidera. Harren aurrera iritsi zenean, lepora lotu zizaion eta negarriz egon zen luzaro. Besarkatu zeudela, Israelek esan zion Joseri. Orain bai, hil naiteke, zure aurpegia ikusi dudan ezkero eta jakin oraindik bizi zarela. Jaunak esana. Jesusek honela esan zien bere apostoluei, hor bialtzen zaituzten nik, ardiak otso artera bezala. Izan zaitezte beraz, sugeak bezain zuhur eta osoak bezain xalo.
Kontuz ibili jendearekin, beren auzitegietara eramango zaituzte, eta zigorkatuko beren sinagogetan. Eta nigatik, agintari eta erregeetara eramango zaituzte, haien eta atzerritarren aurrean aitormen egin dezazuen. Eramaten zaituztenean, ez ibili burua usten, zer esango eta nola esango, orduan emango zaizuen zer esana. Izan ere, zuek ez, baino zuen aitaren espiritua izango da, zuengan mintzatuko dena. Anaia eramango du heriotzara, eta aitak semea, eta semeak gurasoen aurka altxatuko dira, eta hil egingo dituzte. Nere izenagatik guztiek begitan hartuko zaituzte, baina azkeneraino irauten duena salbatuko da. Herri batean erasotzen dizuetenean, egin ies beste batera, eta han ere erasotzen bat dizuete, egin ies beste batera. Egia diozuet, ez dituzue, Israelgo herri guztiak ibiliko gizonaren semea etorri baino lehen. Jaunak esana. Jesusek halako konparazioa jarri digu gaurko evangelioan. Hor bialtzen zaituztet ardiak otso artera bezala. Hoixe da Jesusek askotan erabiltzen duen konparazioa, gure jarrera, gure pentsakera modu hortakoa izan dabil. Hau da, ez du Jesusek nahi guk otsoaren papera ardezaguna kristau, baizik eta ardiarena. Bestelako humiltasunez, bestelako lasaitasunez, ez inposatuz, ez besteak zapalduz, ez bestei hortzak edo aginak erakutsiz otsoen antzera. Jesús, que tomemos más ejemplo o tratemos de ser más bien ovejas más que lobos. Mirad que yo os mando como ovejas entre lobos, muchas veces, y se refiere sobre todo, porque no todo el mundo es un lobo, vamos a decir así, se refiere para los momentos difíciles, habla muchas veces de la persecución, especialmente porque sus apóstoles, es decir, los discípulos más cercanos, iban a sufrir todos una persecución muy dura, llegando todos a morir mártires, excepto Juan. Por eso Jesús les quería preparar. Y no todos los cristianos de la historia les ha tocado tener persecuciones, ni mucho menos. Nosotros, por ejemplo, pues no, gracias a Dios, no tenemos ningún problema en acudir aquí, a la ermita, a la parroquia, a rezar, ser distintivos cristianos en las puertas de nuestra casa, o tener una medalla en los lugares que hay persecuciones, y que ha habido persecuciones, el cristiano ha tenido que esconderse, ha tenido que hacer el culto de una forma secreta, y todavía en algunos sitios hay este tipo de situaciones que no sabemos si nos llegará o no, pero nosotros ahora no tenemos. Pero en cualquier caso, quiere Jesús que la actitud del cristiano, sea en época de persecución, sea en época de tranquilidad, no sea la de un lobo. No quiere que nosotros impongamos a los demás lo nuestro, o les queramos asustar, o queramos mostrar esa dureza. Quiere, como hace Él, conquistar los corazones por medio del amor, de la misericordia, de la justicia y de la verdad. No de la fuerza, no del dinero, no del poder, sino siempre el amor, la justicia y la verdad. Él se nos muestra así, siendo Dios todopoderoso, podía haber venido al mundo e imponer absolutamente lo que Él quisiera. Sin embargo, aparece también como un manso cordero en la cruz, tratando de mostrarnos ese amor que tiene para conquistar nuestros corazones de esa manera. Y es un poco lo que Él quiere también que tengamos nosotros. Esto no quiere decir que no haya que defender lo que es de justicia, que no haya que uno no tenga derecho a defender aquello que es justo, sus derechos, etc. No nos está diciendo eso Jesús, sino lo que no quiere es que tengamos esa actitud dura de lobos, sino una actitud mansa y humilde de más bien ovejas.
nos habla en el día de hoy de las dificultades que pueden surgir, especialmente, como decía antes, les estaba diciendo a sus apóstoles, porque él sabía que iban a tener todas esas dificultades que al haber sabido de antes, al haberles dicho Jesús, seguramente les daría fuerza para seguir adelante, para no asustarse o no echarse atrás, porque al final cuando una persona es perseguida o tiene tantas dificultades para seguir su fe, tiene el peligro de dejarlo estar y de asustarse, y sin embargo los apóstoles, como Jesús les había dicho, ellos siguieron hasta el final, y por eso ese testimonio que dieron ellos, derramando su sangre, es el que da mayor credibilidad a aquel testimonio que dieron. Por eso habla incluso de que puede haber situaciones duras, incluso en la misma familia. No quiere decir Jesús que Él quiera que suceda algo así. Evidentemente, si leemos el Evangelio, vemos que Jesús quiere que tratemos de llevarnos bien con todo el mundo, de que haya buen ambiente, de que haya reconciliación, de que haya perdón, pero también describe lo que puede pasar. Y dice, el hermano le llevará a su hermano a la muerte, el padre le llevará al hijo, etc. Estas situaciones terribles incluso que pueden suceder. Y en esto quiere Jesús que tengamos esa actitud humilde de la oveja, pero también quiere que no dejemos a un lado la verdad. No quiere que, vamos a decir así, aquello que es verdadero, aquello que es bueno, renunciemos a ello de ninguna manera. Eso es lo que quiere Jesús, que tengamos claro, sin imponer a nadie, sin sentirnos mejor que nadie, sin ponernos por encima de nadie, pero también tratando de ser fieles a aquello que es verdadero, aquello que es bueno, aquello que es justo. Esa es la voluntad de Dios. Por eso le pedimos a Jesús que nos dé esa gracia, esa luz. Guk kristau bezala bizitzeko azken finean hoxe behar baitugu jainkoaren grazia, beraren garantitzen baitugu gure indarra, eta bere argia zein bide jarraitu behar dugun jakina izateko. Eta egin ditzagun gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, pertsegituta bizi diren kristau guztien alde, jangoikoak ilgara eman dezakeen, eta haien lekukotzak bihotz asko mugitzen eskal ezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko bezan bereziki, Maria Cruz Estangar, Maritxu Estangar eta Mikaelita Uarte jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin ezaten, eskal ezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugu eskariak Jesu Kristo gure jaunari. Bitartez. Amen. Amen.
salbatu guztiek goresten, eta zure santuek bihotz batez bereikatzen. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Santu, santu, santu da, ginak guztiek baino hauna, zerura gehiago gauza, zure dizkira, Santu egizkizuna da, hogitako hauek zu espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zehoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zabetu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok otatik. Hau ere gorputza data, zuen zakemango dena. Ajalduan berdin kalizaturik, jarriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiotatik. Hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenen aikariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu daituzulako. Eta apalik eskartzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu, maitasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenea familian gure senideak eta hildako guztiak, bereziki, Maria Cruz, Maritxu eta Mikaelita. Arritzazu zure aurpegiaren argitan errukizak izkigu barren, guk guztiek betiko bizitza eritxe ezagun Jakoikoaren Ama Maria Virginia Doatsuekin, San Jose, bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean goresten ditzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aita Jakoiko Augustinen horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta eitzak guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure atera gaitzazu jauna gaitz
jauna, zuk esan da apostoluei, pakea uzten dizuet, bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinispenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekan. Jangoikoaren intotxa, zuk ezin horrekatua, horrekin jauna. Jangoikoaren intotxa, zuk ezin horrekatua, horrekin jauna. Jangoikoaren intotxa, zuk ezin horrekatua, Una hemen jangoikoaren intotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Zuekin